Gaueko 9:30 3 minutu pasa diren honetan, Kirolunea YouTubeko kanal honetan, atal berri bat estreinatuko dugu. Kasu honetan, Hotzean izenekoa, eta Hotzean atal honetan, hainbat gai jorratuko ditugu astez aste. Aste honetan, Lauterdiko txapelketa nagusia jorratuko dugu. Izan ere, norgehiagoka guztien analisiak kanalean dituzue, baina falta motatzen nuen pixka bat Hotzean egiteko analisi hori ez, behar bada pilotariak nola ikusten ditudan edo pixka bat gehixeago sakontzeko edo analisiak norgehiagoka amaitu eta berehala egin ohi ditut. Eta pixka bat honekin nahiko nuke pilotari bakoitza ere nola ikusten dudan pixka bat aztertu, ez dut oso bideo luzea egin nahi, beraz besterik gabe hasiko gara. Lehen partida ostegunean Sorian Jakak eta Peio Etxeberria jokatu zuten. Egia esan Peio Etxeberria aditu askoren ahotan dagoen izen bat da eta ez da harritzekoa, sekulako norgehiagoka jokatu zuen, pilota ikeragarri bizi mugitu zuen eta Jaka erabat txiki utzi zuen, eta aldiz Eri Jakak esan dezakegu behar bada aukera batzuk izan zituela, ez zituen aukera asko izan, Lizartzako pilotariak, baina eduki zituen horiek ez zituen baliatu eta gero esan bezala Peio kaidean ibili zuen. Beraz, bere jokoa egiteko aukerarik ez zuen izan eta egin ahal izan zuen une horietan ere, ez zuen lortu bere jokoa egin eta Peio pixka bat kantxatik irtetea. Kontua kontu, Peiok nahiko bideratuta izan dezake sailkapena, joko honekin behintzat finalerdietan ia ziur da, eta Eri Jakak lan asko egin beharko du urrengo partidetan sailkatu nahi badu. Ostiralean Altunak eta Artola jokatu zuten partida benetan zirraragarria, bai Amezketa eta bai Alegiko biztanlentzat, zer esanik ez orokorrean Tolosaldea inguruko biztanlentzat ere ikusmin handia sortu zuen norgehiagoka izan zen, eta bertan Jokin Altuna nagusitu zen. Egia da, Iñaki Artola norgehiagoka hasieran askoz gehiago ez, baina biziago mugitu zuela pilota, baina altuna da, Altunaren burmuina urrezko burmuin bada, eta norgehiagoka amaiera arte 21 eta 2 irabazten joan da ere, ez dakizu Jokin Altuna nondik aterako zaizun, eta benetan hasieran eutsi egin zion markagailuari eta Artolaren joko horri esan dezagun, eta norgehiagokaren azken zatian ikeragarri jokatu zuen pilota, oso bizi mugitu, ikusten da gainera kolpez ere fresko dagoela, teknikoki ez dago esan beharrik, eta beste behin ere bere hautagaitza berretsi du. Eta aldiz Iñaki Artolak partida ona jokatu zuen, nik uste sentsazio onak utzi zituela, baina lan asko egin beharko du finalerdietara sailkatu nahi badu alegiarrak. Larun batean norgehiagoka Elordik eta Peñak jokatu zuten, kasu honetan Altuna eta Artolaren multzokideek, eta bertan Jon Ander Peña azkenerako estu nagusitu zen, baina hala ere sekulako irudia erakutsi zuen Tolosarrak, udan zehar sekulako jokoarekin ibili da Jon Ander Peña, eta aurrekoan ere erakutsi zuen joko handiarekin dagoela, eta Aitor Elordiri berriz erritmoa hartzea kostatzen ari zaio ez. Egia da, hilabete eta gero jokatu zuela, baina oraindik ere motor hori ezin abiarazita bezala dabil, eta ikusiko dugu aurrengo norgehiagokan zer egiten duen, baina Elordik ere lan asko egin beharko du sailkatzeko, eta Peñak ere egin beharko du, baina aurrekoan bezala jokatuta, egia da akats batzuk egin zituela, eta akats horiek igandean Eibarko astelenan Jokin Altunaren aurka egiten baditu, ziuraski garesti ordainduko dituela, baina ez dakit oso ongi ikusten dute esan Iñaki Artola, barkatu Jon Ander Peña, eta hori oso garrantzitsua da, bai pilotarentzat noski, baina baita Jon Ander berarentzat ere bere konfiantzarako azken finean. Eta azkenik igandean Lekunberrin Ezkurdiak eta Salaberriak neurtu zituzten indarrak. Joseba Ezkurdiak 22 eta 9 irabazi zion, ez zuen inongo arnasesturik eduki arbizuarrak norgehiagoka hori irabazteko, eta kontua kontu, eta horixe,
Salaberriak ez zuen bere irudirik onena eman, baina Joseba Ezkurdiak ikeragarri jokatu zuen eta ia Salaberria berari ere ez zion jokatzen utzi. Iker Salaberriak egia esan oso zaila dauka, finalerdietara sailkatzea beretzako da sari handia zen, behin ligaxkan sartzea, egia da noski, beti gehiago nahi izaten dela behin horraino iritsita, baina ikusiko du ea noraino iritsi daitekeen Goizuedarra eta Joseba Ezkurdiak noski bere hautagaitza berretsi du. Hauxe beraz, hotzean atal berri honetako lehen bideoa, espero gustatu izana, hurrengoan ikusiko dugu elkar, bihar beste hotzeaneko atal bat ekarriko dugu, eta biharko kasuan lauterdiko promozio txapelketaren inguruan hitz egingo dugu. Bitartean ongi izan, agur.